txiko bat, 19 urte dituena, lagunekin ateratzen dela astebururo eta ingeniaritza egiten duena. Ingeniaritza industriala egiten dut Bilbon, San Mamés eraikinean, eta bigarren urtean nago, batekin errepikatzen, orduan egiten dut lehenengo eta bigarren maila, eta bertara joaten naiz, ia egunen matematikak egitea, ez gustoko ditulako. Eta ezin nintzen begiratzen ia zertan lan egingo nukeen matematika egingo banu. Eta gero ze lan egin behar, ezta? Eta begiratu nuen eta azkenean ingeniaritza industriala suposatzen da ez duala asko egingo eta soldata hon izango duala, eta nik ez duan ez lan egin nahi handia izango nahi zenean, ingeniaritza industriala hartu nuen. Gaur egungo gazteria nik ikusten dudan moduan bada oso individualista, ia antolamendurik gabeko gazteria. Hori da, generalizatzen badugu txarra dena, baina bueno, gehien bat ikusten dena hemen, pintxat hiri honetan, bada hori, ezta? Gainera esatea hori, bakoitza bere buruan gero tranquilo egon behar delako, baina bai, nik uste dut beste urtetan baino asko hedonistagoak dela gaur egun gazteria. Egitea mugitzen diren gehiago lehen baino, mugitzen ziren lehenago, gaur baino gehiago ala ez, baina alagian izango da komunikabideetan ez dutela hainbeste representaziorik. Mugimendua badago bai, baina nik ez dut hainbeste ikusten, ala ez da hainbeste propaganda ikusten, eta alderatzen badugu beste belaunaldiekin esan daiteke lehenengo, beste belaunaldiak askoz antolatuagoak zeudela bai. Nik uste dut ziklikoa dela, agian ez guztiz, hori ezinezkoa izango zen, baina nik uste dut gauzak bueltan daudela, modan bezala. Nik horretaz nik uste dut bai asko markatzen duela gure nortasuna. Adibidirek ezin hobea izan da bizitzen ari garena, ezta? Ze non geunden duela 2 urte eta non gauden gaur egun eta non egongo garen 2 urte barru. Nola ginen duela 2 urte eta nola dugun orain burua, ezta? Nik 10 urte barru nola ikusten duan gizartea izango da hau bukatuko dela, bizi ari garena bukatuko dela. Eta, bi plan egongo direla, ezta? Eskerra eta antolakuntza hobeto joango dela, eta nik konfiatzen ditut aldaketak egongo direla, ala bestela, azken 10 urteotan kentzen azken biak berdin, baina txarrago izango dela, eta ez dela esera aldatuko. Gure aturtzen zaidan itxasadarraz pentsatzen dudanean, dira arraunan egon nintzenean 3 urtez. Nola disiplina hartu nuen, nola gauzak egiteko era zehatz horretan zena, eta bai pentsatzen dut itxasadarrean gogoratzen naiz herriko jaizetan, jaizetaz. Santurtziko portuan hor jaiak egiten direnean, hori da sentimendu bat lehongo batek ez duena izango. Zuk proposatu zenidanean, kuriositate izan nuen, portfolioa txosten hori irakurri nuen, eta oso interesgarria iruditu zitzaidan, gainera 100 pertsona hemen agertzea, hau ikustea 20 urte barru, gainera gu bizitzen garen lekuan horrekin lotuta dagoena, itxasadarra. Eta horretan parte hartzea nahi nuen.